Bueno, claro, bueno, zer moduz, jende guztiak junin nahi du, eskerrik asko, Eskerrik asko, usteagatik 5 minutu, jende guztiak nahi du ja bazkaltzera joan, eta ez oain la graciosa, Pues igual ez dizue puta grazikiten, ez da? Ulertzen dut. Baina, mira, ateain behar nun. Hombre, eske, ai ama, zein presio, zeireun listo eta lista, Jo, eta ni gero, porque ez hausasko ez ditut ulertu. Zu igual, ez naiz bakarra izan, ja, bale. Postein naiz, porque ondo, ondo. Osa, nik hizkuntza badakit, ikustezu, badakit. Ulertzen dute, badakit aditz, pues, hay cosas que no he entendido. Zergatik, ez dakit, zergatik pasa naizen, porque gaude hemen hizkuntzekin da pasa inez. Ez ditut gauz. Laburtu behar dut hainbeste nire kezka. Orduan, netzako zu importantea aizialdia, esan dute? Nio gero aizialdia, azte jaumia jolasten bat birutxoriak egin eta montatzea la de Dios. Ze nahi deu, jolastu nahi deu, edo ez du nahi jolastu. Ez, jolastu behar dezuen nik esaten deduan modua. Bueno, digo, porque aizialdia nola itzen, bueno, igual no inorrek baten txipiroiaren nazari naiz, igual batek ez daki, ez dakite igual, intza, zu bai, porque zu millennial zara. Zu millennial, que fuerte, Eta besteak zer gara, porque zeta dar ondorengoa, ez? Gu zer gea? Takigu, bueno, pues bagara, Egon, izena badu bada, bagara, baina ez takigu oso ondo zer. Bueno, orduan, posa, aipatu da, posa behar da, ilusioa, pasioa, oso ondo, Oso ondo, eta jendeak zuri entzun da ere bai, esaten deu, hombre, baiet, nola sartuko naiz ni bihar gelara, are gehiago, nola joango naiz ni etxeran ere, amabi umek, bueno, amabi ez, pasai naiz, baina, hiru bi umeekin, nola posik. Zeatik etzaudete posik, nei esplikatu, arazoren badakazue, ez dakit, igual, porque, claro, hain errexea da, posik pasioa. Zuzartzezea daskasuan, 25 ume, ze polita elkarlanean. Zenbat eta jende gehiago, pues, aukera gehiago komunikaziorako. Da ze ikasi deu, ahoskotasuna, osea, ibili. Zeatik sartzezeate gelara eta lehenengo gauza. Ixo! Baula ezin da, ezin dute hitz egin, ulertzen. Orduan, sartzezeate bihar gelara, posposik, goizeko 8 zazpiterritan esnatu dana, zen plaza baldin badauki, osea, bi probintziaratago, posposik, eta sartzezea, eta hitzeite zue gutxi. Utsi umia hitzeiten. Utsi, eta, hau da nik ulertu dudana, Nik ez da dizuet gauza asko ez ditutela ulertu, Galdera batzuk ere egin dira, que eskerrak ja, Joakinek berak esan dut, me has hecho 8 preguntas dentro de una, que he dicho, ez naiz ni bakarra, porque esan denun, ez dakiz aidan galdera, osea, leire, ondo, baina eske, zan como, digo, bat, bi, eta ja, Joakinek esan, me haces 8, digo, bueno, si el listo, listísimo, ya está. Bueno, orduan, es que hainbeste, orduan, eta gero hori, pues, bueno, esan dute, ezagutzen ditugu, es que hainbeste gauza dira, orduan, herrian txertatu proiektua, nola etzaizue okurritu? Nik ez dut ulertzen, zu, bakizu, dena dakigu, osea, Zuzua udaletxera, edozein udaletxe batzuk egon goia eta beste batzuk, baina orokorrian. Zuzua udaletxetara, tok, kaixo, ikastetxetik nator. Oso ondo. Begira, ez daukagu alarma. Lau jarriko izkizut. Adibidez. Bida, ezke erortzen ari da, ez dituzue obrak egin. Mira, hori Eusko Jaurlaritzara. Ez hori mantenimendua da eta zuena da. Ez, osea, zu udaletxera zoaz, eta ikastetxeari ateak irikitzen zaizkio,
Eta ze proiektutan zaudete orain, esate izu, alkatiak. Zertan izate? Ba, oso, ondo, herri osoa zuekin jarriko dugu. Orduan, uain arte lortu ez bada, okurritu etzaizuelako da. Eskerrak etortzeian, jende importantea, hausnarketa sakonak inditunak abstraktuan, esan dueak, abstraktuan, zuei gauza kontatzea, porque ez dakit nuntzaudeten, Esan du berak ere, esan du, son genios sin descubrir. Orduan igual, hoi gertatzen da, gaur ja emendikateako zeate ja deskubrituta, ja bakizue, ja aitortza eman dizue, hau da hizkuntzak aitor, jazta, genio bat naiz. Oza, honekin ja, emendika horrea, jazta, posposi jungo zeate, ume izketan utziko jozue, ze gauza gehiago inbiartzean, eta humore. Claro que sí, es que ez naiz graziosoa. Hoi nork esan betxeara graziosoa, zeatik, dara mazkizula 10 urte marmarrian ospinduta gela barruan. Horregatik, hombre, bilatu ondo barruan. Guain oso ondo horre, humorea kontuz humore, porque batzuk ere oso humore txudia gelan. Eta bire ez, humorea, beti gora, zuen burutaz parregin, ez zioen bida beste horrek, esan du, la sofá. Horri ez egin parra. Horri, bueno, gela erdian jarri, porque ez baldin badaki gaztelera oso ondo, euskalduna bada, ez baldin bada euskalduna. Bueno, ja sartzen nahi daiz lio batean, que latinoekin bukatuko deu, izelia. Porque hemen, berdintzaigu, baina egia da, kale hizkuntza badago, pasa pana. Igual ez dakizue, porque etxeate ez millennial, ez Z, ez ezer, kritikatze zue dena. Ez que daude interneten sartu zuek ere, hombre! Ikusi zer dagoen, bestela ez gea ezerta zenteatzen, behidatu. Baina zer gertatzea, que mamarratxadas, zin behar deu, mamarratxadak euskerazkik ez, zuk esatezuna jende guztik iningo, Zuk osondo itezuk, porque itezu humoriakin, pasioz, jazta, jarri kike bat zuen bizitzetan, zuen, barrutak, o kika, hau ja, o kike, jarri, eta hau da jarrera. Orduan, podcast moderno bat, olimpiada, euskararen olimpiada. Zatik etzaizo okurritu. Nik ez dakit, ez que ez detu lertzen, super ondo, porque umeak, bueno, imagina, terror lingüistikoa. Kentzun deu, denak? Bueno, gerrako, Ze esposizio historikoa hemen txeba pati. Nik hoi ez nekin! Que fuerte, Hamba pati, hemen geunden hola, digo, mira, que curioso. Trivial, baina oso onda. Ya está, jakin deu, hiltziara pila. Izkuntzaz jakitea gati, ya ves tu, que tonteria, Bueno, orduan, eta orduan frantza eta terror lingüistikoa, eta denakin deu, nun. Porque gure ikastetxetan, Zertara, zigortuta, jolaz garaia gabe, oize hizkuntzetan esatea. Hor terrore pixkat sortze dezue. Digo, por comentar, Ez dakitela nolaita, porque nik esan dizuet, zaudete, zeideun listo eta gero ni etorri naiz ez dakit zerta. Baina, nik terror lingüistiko entzun dudanean, nik batzen naiz, vamos a la comuna, plasta! Izan fusión, bueno, oso ondo, orduan. Bueno, pues ya está. Orduan, bueno, labur bilduz, porque ya está, baki jun nahi ez dutela, Sorionak, horrekin jungo zeate, ez? Osa, dena gaizke izate egiten, baina sorionak. Ez dutela hoi esan, ez dutela esaten, esate dute autoflagela. Orduan, bietatik botatzen dute hola, iten dute efekto mareo, ez? Papa, eskarrik asko, dena gaizki ondo, papu. Eta orduan, ez dakizu oso ondo esan duen, esate zu, baina nik uste hona zala.
eta jazta, horrekin jutegea, porque, claro, 600 pertsona hemen, eta, a ver, ez txarrera hartu, que Baiona etorrin behar da, que putada, Goiz bat, Kursalen, gero atera Donosti, 37 umio dauzkaten gela horretan, ez dituzu ikusten gaur, ze pena, porque pospozik junbiazu, orduan, jo, mila esker etortzeagatik, Hau da, bale. Bueno, eta gero bai klusterra, porque 600 biderriro, korpus, denak dakizute zer dan, ez da, pues orionak. Korpus pa arriba, korpus pa abajo, dena gainera, como, claro, eta orain korpus bat osatu behar dezu, ez dakit enteratu zeaten. 600 biderriru, 1800, nahikoa omen da. Pues a korpus pa arriba, korpus Christi, segi, oso ondo. Bueno, ya está. Vale, si aure gelan gertatuko zaizue, que quieren hacer crepes y le salen magdalenas. Oain arte zertzan suspenso oain ja, ez, Ez da okurriture, Zukume bat iezate baian zu krepsiteko magdalena iteu, txalomero batu me horri, hombre. Aber, ingo huegenan kanadantzan edo, bueno, ez dakit nun, porque ya, beste bidaiatu deu. Eta gero, oso ondo ere, ez gara originalak, atoma por saco. Ya está, atoma por saco, beti hor zentroa, ez gu, ez gara originalak. Arazo dago leku guztitan. Ara, ¿cómo te quedas, Pues mal, porque da como, no las ya la originalak, que guri galako ikesesan, euskalduna gara, Gu, berezitasun bat ez badaka, ez gaude gustora, Hombre, ba, mundu guztiko borroka bada, pa toma por saco, ez tegu ingo ya. Bueno, ai, bueno, eta gero, nire, osea, esan du beste horrek, bere privilegiotatik, beak ez daki ezer, ez daka ezer esateko, eta fokoa eman diozue, eta hitz eman nire bai. Nire bai, gainera gaizki, porque, bueno, batzuk, harrapatu ditut, hola, ja, como ekagun. Eta batzuik palo eman dio, beste batzuei ez. Orduan, pues, junin dia batzuk, bale, venga. Ordu pila ditxosozko interneten pasatzen dute, umiak, deke ban. Gugaran analogikoekin. Nik ez dakit umiak nundik atea ian, Nundik atea ia, Bapatian, gu, ze ondo pasatzen genune, kalea atea eta timbria jotzen, bizilagun guztik xirikatzen, oi bai zara, sanua, hartuta, lauen artean bat hartuta zubitik zintzilikatu, oi bai, analogikoa, eta guria, oso guria, eta guain ze, han inorri molestatu gabe, pantalla ibai da, desde luego. Desde luego, nahi umiak ez badu molestatzen, ez... Nik ez dakitu hain dizatik ez dituzuen ordenagailu gehiago sartzen gelan barruan, hola ez ditizu. Gaude hor, zatituta. Ez, porque el de Facebook no les pone a sus hijos. Sí, eta guri ze el de Facebook. Zuk aldakazu Facebookek daukan diru hori, ez. No le pone dauzkalako zaintzaileak unbentzat. Te jode, baina ez dauzkagun zin behar deu. Pues pode algo, osea, orduan, pues erakustea nola erabili. Bueno, juniten nahi naiz, badakit basoaz, jazta, bukatzen. Porque daukat ja pixkatora, zuek, pues pozik juteko, orduan. Formazioa ze importantea, formazioa. Etengabekoa. Osea, 25 ume, hitz egiten utzi ume hoiei. Zuzendu beraien lanak. Eta formatu, no sé, txika, ¿dónde ves el problema? Nik ez dut inun ikusten, da gogo falta. Hombre, ez que eskolak ez du dena egingo. Ja, claro, ez du dena egingo. Bueno, pues ya está, txoria kaka egindu. Ez que orain umeak joiteia, porque serie bat ikusi dute. Igual, serie baino lehen ja jotzen zian. Digo, igual ez dituzue ikusi. Bueno. Eta gero, hau nik ja ez dakat ezer esateko. Booktuber, bookstuten gran booktuk. Putrailer... Pues hori, hau gustatzen zai, nuntzaudete. Pues hori behar dezue, 25 umeko gela, umea hitzeiten utzi. Zesan dugu gehiago, formazioa eta ikasi youtuber eta horiek zeintzu diran. Ya está, egunak emateu, hori ordu batzu falta zaizkigu, ez pentsa, Emateu, karo, zen nahi dezue, bizi?
pues hori, bizi nahi bazen duten, ez izan irakasle, eta jazta, osea. Bueno, eta gero ja, literatura, plazerra, irakurtzaletasuna, hau oso ondo, intza, egontza ja ikastetxe guztietan. Osa, nik uste denei esan diezula. Bueno, batzuk haindik ez dianteatzen. Ez dianteatzen, porque nik lehenko egunean batek esan zidan. Ez que liburu bat eraman behar dut, baina ez dakiz zer eraman. Maitea, edozein liburu, edozein ez dizut esan, baina ez que euki behar ditu, eun horri, marrazki gutxi eta letra txikia. Eta hindu ikastaroa zukin, zesate jesu ikastaroan, puto kasoik ez dizuin, horrek. Bueno, orduan, horrela ezin da zaletu ez disfrutatu plazerra. Plazerra, trebetasuna esfortzu bat da, plazerra eta esfortzua. Bueno, pues bueltak eman, esan dute. Bueltak eman, badaude moduak, plazerra, esfortzua. Nola ustartu. Dauzkazuten ordu horietan libre, zerbait ingozu, ez? Ingozu zerbait, pues, juega, a ver, ¿qué pasa? Yo qué sé, vale. Txalaparta rap, hau egin behar nun, baina jazta, jaztete zer egingo, oso ondo, igual asignatura guztiak. Hola emango bazen dituzte? Ez? Frantxez iraultza. Antzegoen, bueno, hori kontatuko zete ez dakitela asko, eta lotxa pasako. Edo zer gauza, batuketa. Eta kenketa. Eta umiak horrekin, ez, oza, hogeita lagume, hitz egiten utzi formazioa interneten sartu, eta rapeatzen ikasi. Kema, eta guaindik, ordu bete falta zaizue. Aber nola izten den. Bueno, ondo, sekulakoa, nora begiratu, inora ez, emozioak. Nik hor, emozioekin, nik uste maitasunatan nahi kondoiten dugula euskeraz. Maitia zer moduz, apapa jungo gara, tristura ondo, porque ez tezu itzen behar gehiagi, oire, nahi kondoiten, gaizkinago, eta euskeraz, ere, jazta, ez du, hemen arazoa daukagu azerreekin. A ber, ez tezutela azarretu behar, posi gelara, bale? Baina demagun, egun batian, kasualidades, bakizu, hau, puztu iten zaizun hau. Orduan, zer gertatzen da? Etxean euskara jaso dutenek, igual bronkak ere euskaraz jaso dituzte eta oso ondo. Zuk bronka euskaraz jaso ez badezu, ez? Eta orduan, dago mala hostia bat, ez? Igual etxetan gehiago pasatzen da, zezue profesionalak zeate eta badakitu. Eta kasutela kontrol bat impresionante, badakit, Baina etxeetan, ez? Orduan, sartzen zaizu azarrea. Azarrea, hemen ez, hemen egiten du jarraitzen du eta hemendik ateraitea. Osea, ez da hemendik pasatzen, ulertzezue? Ez dino denborik ematen. Da, hemendik fua. Claro, zuk, zure ovarioak beti gazteleraz puztu badira. Bapatean, ezin dezu, ez dio itzultzeko denbora, osea, ez da nahi, ez da horan. Zuk, ez dakit, zu aldi bazaude etxiaruan. Bete gaiz harta, porque zuko la jaso dezu, no? Te voy a arrancar la piel a tiras! Que igual da una burrada, nik ez dut ez esango, ez? Baina guri ez tantziguten, itxika, jo tampoco tengo, eta ya está. Normal, baina bueno. Zu zaude, gelan, nahi duzu zerbait esan. Azala tiraka kenduko nizuke, edo... Ume horrek parraingo izu aurpegira. Orduan, itezu gazteleraz bota. Orduan, emozioak jasotzen, hor CD bat edo zerbait. A ber, nun daude? Bronkak euskera txukunean. Grabatuta, pun. Gero postara pasako garakik, baina hain ikuste, hain frustrazio pila dagoela, porque gero esan dute, jangela, autobus... Pentsa, jende guzti hau ere, gaizkiko brat, oza, ez que hau handitu daiteke, ez dakizu noaino pozik juntzait, autobus begiralea izatea. Bueno, bale, jazta, orduan hau indeu, bale. Eta gero, nahi beste historio bat, jazta, benetan bukatzen. Gertatzen zaiten nik euskerarekin asako euskera, baina mira, lenguan, ez? Nik joan, eta batean tipo bate, noazuaz, hain bakarrik, beldurtuta egongo zara, etorri nerekin danik babestuko zaitu nire bezoen artean. Txapez, ni orduan neon egia zuka daipatu ezu, neon euskaraldiako hau bizinitzen. Eta orduan esan nion,
zu agertu arte ni oso babestua sentitzen nintzen. Besteak, zezaten duzu, ni erazotzaile batekin konfunditu nauzu? Konfunditu erazotzaile bat zara, Urdango alakoa, Kaiku Alena, zoaz antzarrak perratzen. Ez nintzen ondo geratu. Ta aldiz, burrengo egunean gidatzen ni joan, eta pasua zan, ni ondo ni joan, baina bakizue, hauek nola... Zergatik zoaz karrila azkarrean, nik pasa behar den dire superkotxearekin ondala 80 kilometro orduko, emakumea izan behar zenuen. ¡Mira, gilipollas, puto imbécil! ¡Se están repartiendo 4 hostias y te las voy a dar yo! ¡Pedazo de mierda! Hobeto gelditu nintzen. Ordurako belarri prest jarri nintzen, oiregia da, bestela ezin da. Orduan, emozioekin lanketa handia behar da. Porque hori da, teatzen da hemendik, orduan guaz, beste lan bat, bakizue dena, baina jendeak juten nahi da, eta oso tristeak gelditzen ni bakarrik. Ez porque jendeak igual bazkaldu behar ditu, eta gauza horiek ez. Orduan, ya está. Bueno, posta ez lan egin, eskerrik asko, zorion, aurrezkoa ere dantzatu behar nun. Ze ondo, Baina ez dakit, orduan igual ingo edo da, ez que tristea da, ez dakit nola, naiteke igual, aipatu dituzun azkeneko, bueno, mira, nik abesten da dena geizten, venga, hora ingo deu. Ta-tara, protokolo dago, inarak ajetxi behar dezue, ez dakigu ja, que movida ja, hemen gaude denakola, pero ez dakigu zondo zeatik ja, protokolo, bueno, segi, ni hemen nago eta esatezu, ez du bukatu dut. Baina, errespetu osko jendia zeate, eta ni junarte etzeate muituko. Bueno, orduan juningo naiz, baina, venga, segi, hartu txamarrak, nola etorri zeate, negurako edo udararako. Bueno, jaso, titiri, tiriri, tiri, tiri, tiriri, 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 tiriri,